Bai. Osea, horre Zel. Nagusi ere, elkarlanaren bidetik, esanai berezia, oso berezia duen ekitaldi hau, hemen egiteko aukera emateagatik. Kaixo, bueno, ongitorri blog berri batea. Ez dutela zer esan gezen ez dutelako denbora auki. Baina orain zatizuet. Eta, bueno, zemaz, goizeko ikusi zuen izan da Ipuzkoa lehenengo aldiz aurkitu zuenetik idatzita pasaiala 1000 urte, oso ospatzen 1000 urtea, eta orduan ekitaldi berezi bat dute. Eta ikustea jungea, ze aparte udaberriko nire lagunak dian irantzarik dantzatu be. Eta guen ja, bazkalduta eta dena, piztinagoaz. Ya se moñoa. Ez da ez da ikusten baterakin. Eta guau. Egunon, bueno, igandea. Hemen goaz Donostia kursala ikustera kontzertu bat. Xanti, eragunak jotzen da. Besteak beste, así que, hoxe.
Anerria da, ez da. Cuando yo voy para allá, para el otro lado. Kaixo, bueno, gaur astelena eta kontuak ez pixkat atzuko gola zen. Bueno, larunbata pixkat ikusten duten, izan zen goizen Ipuzkoan 1000 urteurena egiten dira, eta gero atxornean jo nintzen dekatronean, esoketa batzuk egitea, gero erakotxeko izkizuetela, gero da unboxinga, eta gero etxena goretzen piztina, ikusten nuela eta gero pasafari eta pixkat parrande genuen, saiak artegatu hori da parrande. Eta gero atzo igandea, Donostia jo nintzen nire ustezara kontzertu bat dere lagun batena, eta dere benditupatu ginen zala legebiltzarran 45 urte urrena, eta zuen politikari guztiko, Prada, Lesoider Mendoza, Otxandiano, dena, Bildu, PNV, Sumat, Podemos, dena kortzeuden. Así que hoxe gero zuzartzen jo ginen, gero eta geriataran bazkaldu genuen, eta gero pasatxo batzuk eman gertu Donostiatik, kafe bat hartu, helatu bat, eta mesa golkatu, eta afaldu dena batea, eta ja etxe. Osa, azten guztia kanpon pase. Eta astelena, ja etxen, hori niko dela San Juanetako trajeek plantxatu, ikustutu bat plantxa, San Juanetako trajeek plantxatuko ditut. Daukatela nire eta beste batena plantxatzeko, ze zuzketa dizuko duziten. Eta basikamente hoxe. Así que plantxatzea, eta gero txaldean ensaioa bat, así que ensaioa. Vale, bueno, ez den bezala guizuet unboxing Decathlonen erosin nolana. A ver, azteko. Adidas galtzerdi batzuk, luzek, Adidas batzuk. Luzek, sin más, dantzatzeko tola, ondo etortzea. Gero, nire indispensable, kipsta batzuk, sin más, Diego Txandal kipsta klasikok, holako pare bat. Gero, bainu jantzi bat. Sin más, naranja, así, mitiko Kaliforniako sokoristan egatun da. Eta, bueno, la joya de la corona, nuzkan ere zapatiak hau txire, aguruko blogoren hau txinituen, así que bere batzuk erzitut. Sin más. Hoxe da, unboxinga. Listo, garbiak, eta hemen, nik abritzen eta garbituten bestea. Hortxe, txukun, txek. Eta guain, ensaioa. Zapatak estrenatzen. Así que, let's go. Bueno. Zuri eta gorri ze San Ferminetagoaz. Así que, hoxe, jomonez pixkat kroniketen. A ver, grabatzeten, no ez? A ver, nahizen bateri gabe gatzen, porque dukat iPhone 11 bat duela 3 urteko, orduan bateriak iteu egan. Orduan hoxe, jomonez esaten, jomonez grabatzen aldetena, oatzen etzena, eta hori guztia. Ja, gusten gaude. Bueno, ya Iruñan gaude. Dato importante, euria iteu. Ya, gracias. Bueno, ya, así que ya.
Bazkaltzeko ordua, salchicha. Ondo. Bueno, descanso. Oain dago jendea zezenak irten, gu horren kontra gaude, eta horrengo taberna baten, ega jauzen musikote. Bueno, gatibu da. Hidratatzen, bueno, gatibu boikoten ez ziten, ordunatein naiz. Baina jazta, osea, barrena freskatzen, stay hydrated beti. Martinan estiklina da, Eta hoxe, oain zezenak irtzen zukatzen benen puta torturadore hauek, baja dengo dugu. Bueno, ya falten. Ahí gea. Así que, oye, afari eta barrak segitze. Las míticas de Tolosa, aquí no. Ah, claro. Hauek dia las míticas, no txamategi, baina jarrikot klip bat hemen. Dia las míticas de Tolosa. Kaixo, bueno, honeño, blog hau izan die bi asteburu oso guai, osea, niretzara aste bat oso guaia. Denetik eduki edo. Ikusi zuela gaur izan da Tolosaldeako Aronari neskak irabazi zuela bandera atzo, hau da zuentzako lan baten.
Eta, ba, hoxe gaur, Tolosan nindie, bueno, sin más, arrera. Bekusta jungea. Así que, berez, bukatzen San Ferminetan bloga, baina nola ondan, pues bukaeran sartzara bakiet. Eta hoxe, eskertuko nukela jarretzea bai sare sozialetan beranozkazuela, arpidetu, eman like, komentatu, eta lagundu motel honi. Abibre del cuento. Hala. Eskerrik asko bideo ikusti duzunak, beti emetzotenak bideo guztik ikusten. Berri baten baztea, ongi etorri, eta jazta. Zer gehiago esango dizuet.